Bideo honetan, saiatuko naiz azaltzen zelan egiten den parametrodun sistema baten eztabaidaketa gauzen bitartez. Gogoratu, eztabaidatzea sistema bat da ziurtatzea ze motako sistema dan. Bateraezina, bateragarri determinatua edo bateragarri indeterminatua. Bai? Edo ailegatzea frogatzera hori. Ez dugu zetan ebatzi behar. Vale? Ebatzi nahi dagunean, ebazteko agindu behar dago ariketan bertan. Bueno. Lehenengo gauza da ondo kopiatzea ariketa. Gai hauetan, akatzik normalena da txarto kopiatzea, pasu batetik bestera edo olakoa. Eta olako akatzak saiatu ez egiten. Bueno, hartzen dugu lehenengoa, ataratzen dugu matrizea, matrize zabaldua, eta orduan, hemen, ja badaukagu bat hemen, eta ingo dugu bi 0 hemen. Hau da, bigarren ekuazioa ken lehenengoa, eta hirugarren ekuazioa ken bi aldiz lehenengoa eginez. Liburan adierazten dugu lanik, guk adierazten dugu e bi ken e bat, eta e bi ken bi aldiz e bat. Horiek eginez eta kenketak astiro eginez, geratzen zaigu hauze matrize. Gogoratu, lerroen arteko kombinaketak egiten ditugunean, egitea gauza bera ere gai libretan. Batzutan, ez dakigu zehatzik, baina ahaztu izen zaigu egitea amengo kombinaketa ere bai. Bueno. Hau lako gauza ditugunean, hau da, ja, zeroak eginda ditugunean, hau da, ekuazio batean, ez ezagun bakar bat, bigarren ekuazio batean, bi ez ezagun eta hirugarrenean hirurak, hau da, mailakatuta dagoia sistema, hemen, ikusi behar dugu parametrodun sistemetan, ea parametroaren araberako aldaketak emoten diren sistema honetan. Eta horretarako, leku batzuk, matriz honen leku batzuk aztertu behar ditugu. Zeintzuk? Bueno, ekuazio batean, bi 0 eta zenbaki bat geratu behar honetan, hauze lekua da aztertu beharrekoa. Hemen, karik ez badago, honek ez dau baldintzatzen sistemaren ebazpena edo eztabaidaketa. Hemetik, ekuazio honetan, ari izango dugu bakandu z. Z bakatzen dugunean, ordeztuz hemen, i bakanduko dunuke honeaz. Beraz, iren koefizientea iru denez ere, karik ez daukonez hemen, honek ez dau baldintzatzen sistema. Eta gero i ekiza hemetik egingo dugu. Beraz, hiru hauetan karik ez dagoenez, sistema hau bateragarri determinatua da. Hiru ekuazio eta hiru ez ezagun ditugulako. Hori edozein k izan da. Bigarren ariketan. Bigarren ariketa honetan, berriro, hartzen dugu sistema, matrizea atara, eta zeroak egiten hasten gara hemen eta hemen. Horretarako, bigarren ekuazioa ken lehenengoa eta hirugarren ekuazioa ken hiru aldiz lehenengoa. Holan geratzen zaigu. Bueno, batzutan, holako gauza geratuko dira. Zer gertatzen da hemen? Ekuazio honetan, ez dago bat ametik zeroak egiteko. Zer aldugu egin? Hasieratik ja pentsatzea, ekuazio hau zati bi egiten badugu, hemen egiten dena, ebi zati bi, geratuko dira ja, bat hemen, eta ja, bat hauekin, errez atarako dugu, hemen beste 0 bat. Holako jokuak beti alditugu egin. Beti mugimenduak ez dira 0ak lortzeko. Batzutan, bat lortzeko lagungarriak izaten dira. Eta gero, 0 hau egiteko izango zen, hemen 0 bat egitea, hirugarrenak zazpi aldiz lehenengoa, bigarrena aparkatu, eta hori eginez geratzen dago. Kasu honetan, aztertu beharreko lekuak dira, hemengoa, aken 10, daukon bat, beste hau gero, ze i bakantzen dugunean, hemen ordeztu z bakandu beharko nuke, beraz hemen, eta gero, hauze. Hiru hauetan, bakarri dagoa hemen, beraz, honen arabera, aztertuko dugu. Aken 10 berdin 0, noiz dan kalkulatzen dugu, eta a 10 danean, geratuko da 0, 0, 0, 0, hau da, ekuazio hori desagertzen da, eta geratzen zaizkigu bi ekuazio, hiru ez ezagunekuak. Horrek esan nahi dau, eta a gehiagorik ez. Eta horrek esan nahi dau, sistema dela bateragarri indeterminatua. Eta a ez bada 10, hemen ez da 0 geratzen, beraz,
I aldugu bakandu, I jakinda Z, izango genuke, atara bigarren ekuazioan, eta gero X-a lehenengo ekuazioan. Beraz, sistema bateragarri determinatua. Vale? Hirugarren honetan, liburuan egin dago mugimendu bat, eta ondo torte zeugu ikusteko mugimendu hori aldala egin. Eta da, hasieratik trukatzea amengo lerroak. Bai? Zerraitik? Pentsatzen da belako, M egotia hirugarrenean, arazo gutxiago ekartzen dituela. Orrun, egin hori. Vale? Ez pasara konturatzen horretaz, eta espauzu pentsatzen hori komenigarria danik, ez egin, eta bardin ari izango dugu atara. Bueno, honek erabakitzen dago. M-rekin ez ibiltzeko jolasten, hartzen dago, amengo bata, eta zeroak egin amen bizan. Bai? Berez, amen egiten dago, Amen. Bigarrena gehi bi aldiz lehenengoa, eta hirugarrena gehi lehenengoa. Orrun, geratzen dira, bi 0 amen eta bero 0 hauek, beraz, ja geratzen da mailakatuta. Vale? Ekuazio batean ez ezagun bat, amen bi eta amen 3. Zeintzuk leku dira kontutan eduki beharrekuak? Bosta. X hartu dugunez amen geratzen dana, I, eta gero amen Z. Beraz, hiru hauetan dagoenez zenbakiak eta ez dagoenez M, sistemak bateragarri determinatu izango dela edozein M hartuta. Vale? Eta amaitzeko, laugarren ariketan, berriro A goian agertzen da, gainera batak dauz behian, zerin dago, trukatu bi hauek. Vale? Sistema, trukatzerakoan ekuazioak, ez dago arazorik. Vale? Orduan, behin trukatu ondoren hasten gara, zeroak eginez, edo hemen, zuek erabaki. Printzipioz hemen betitzen dago eskerraldian. Bigarrenak bost aldiz lehenengoa, eta hirugarrenak bost aldiz lehenengoa. Horiek eginez, geratzen da hau, olanik. Vale? Orain, 0 bat egiteko hemen, adibidez, zer egin da honek? Bueno, amengoari bider minus bi egin, eta gero goikua batu. Ekuazioak aldira bidertu eta aldira satitu arazo barik. Gauss metodoa aplikatzerakoan ez dago arazorik. Orduan, hau bider minus bi egiten badu, hemen geratzen da bi, hemen bia gehi 6, eta hemen, minus bia ken 6, eta hemen lau. Bider minus bi egin dugulako, bale? Eta gero, batzen badiogu bigarrena, geratzen da 0, bi ken bia, eta hemen bat. Mugimendu hauek ez baduzu ez ikusten argi zeuek, eta nahi balin badutizu egin, amengo batarekin amen 0 bat egin. Nahi eta ageiago agertu, ez dago arazorik. Vale? Azkenean zer gertatuko da? Bueno, edozein kombinaketa egin da gero, kasu honetan, diagonal honetan agertzen diren koefizienteak, biken bia, minus bi eta bat, hauek dira kontutan egin beharrekoak. Beste modu baten egiten badituzu zeroak, desberdin kokatuta agertuko dira, baina agertuko dira bereziki zenbaki bardinak. Haren balio bardinak izango dira aztertu beharrekoak. Orduan, biken bia berdin 0 danean, hau da, A bat danean, zer gertatzen da? 0, 0, 0 bat geratzen dela, beraz sistema batera ezina. Eta desberdin 0 danean, hemengo koefiziente bat agertuko da, beraz Z ali izango dugu jakin, hemen ordeztuta I kalkulatuko dugu, eta gero hemen ordeztuta biak X kalkulatuko dugu. Beraz, sistema bateragarri determinatua.